1889ko urriaren 13an jaixo zen Eskoriatzan gure gaurko protagonistia eta hilbe Eskoriatzan hil zen 1957ko irailaren 12an eta gaur egun bere omenezko plaza bat dau Eskoriatzan momentu honetan zapaltzen gabitzen plaza hau Eduardo Gorosarri plaza. Musikari zen bera bestiak beste, Bilboko Begoña Basilikako organista nagusi izatera heldu zen eta baita Euskal Herriko txistularien elkarteko lehenengo presidente izatera be. Eduardo Gorosarri beraz, gure gaurko protagonista, saioa altzua. Kaixo. Kaixo. Herrixan edo Eskoriatzarako pertsona garrantzitsua, ezta? Eduardo Gorosarri. Hoxe. Eta horren adibide bestiak beste indela urte batzuk, Ibarraundi Museuan beraren omenezko erakusketa bat jarri zebila, ezta? Bai, pentsatu gauen, olako personaje bat eukitza herrixan eta gainera, jaixetan eta joten dien musikan egilea izan da, gehiago esauketia merezi duela, torregatik egin gaben erakusketia, bai. Eta gaur datozen minutuetan, hobeto ezagutuko dugu Eduardo Gorosarri, esan dugu Eskoriatzan jaixo zala, baina ez hemen inguruan, primate aurreratxu hau edo arutzatxu hau dauen etxe baten, arutza joango gara ontxe, esan dugu, bertan jaixo zan, bertan hil zan, erdixa baina atzerrian Europaldian ibili zan, nahiko abentura eta desbenturakin, ezta? Hoxe, hori da. Horrei danak esatuko ditugu, guazen, bere jaiotetxea. Guazen ba. Saioa heldu gara, Eskoriatzako Fernando Eskoriatza plazara izan be, plaza honetara emuten dau, bere Eduardo Gorosarrin jaiotetxeak hortxe ikusten dugu. Bai. 20. zenbakiduna gaur egun, plakiakin, bere omenezko plakiakin baita. Esan dugu hemen jaixo zan, aita Eskoriatzarra, ama Bergararra, eta musika munduan oso gaztetatik sartu zen, ezta? Zelatan? Aitzak bultzatu duen, lehenengo solfeo ikasketak eta aitzak bultzutzen, baina gero udaleko idazkaria eta Lisako organu jolia zan Benito Saez de Biterik, arek erakutsi zutzen ja pianoa eta harmonia. Hori da, eta hemendik oso gaztetan, 14 urtekin, Bizkaia aldera joan zen, hasi zen, ezta? Lehenengo urratsak bere esan dugun ibilbide profesionalian edo musikan lanbide moduan hartuta, ezta? Bai, Sopuertara joan zen da, Sopuertan atera eguen organu jole plazia. Sopuertan 14 urtekin, bertan bere ibilbide nolabait esateko profesionala, musikari moduan, baina gero hor eten bat ineben Elize ikasketak eta tarteko, ezta? Batera eta bestere bile izan. Bai, 14 urtekin atera eguen plaza, Sopuertan txistulari eta organista izateko, udal txistularia izateko. Eta bitxartian Balmasedara efaten zen piano eta harmonia ikastera. Baina bai, gero Salamankara joan zen bere ikasketa eklesiastikoak edo itera. Eta bueltau zan Ondarrura, baina hanbeze benden pora larri, Bizkaia Bilborako bidea hartu eduen gero, eta ez edo zertarako bendera. Bai, atera eguen baita Ondarrun organista izeteko plaza, eta atera eguen bitxartian Begoñako organistia izateko plaza be. Eta orduan, joan zan Begoñara, hango organistia zan, baina plazak euken baita klasiak emun biharra. Eta orduan, Begoñako eskolan klasiak emute zituen, da han sortu eguen sopranuen aztegi bat edo lako beste izan bat. Ez zala geldi egotekoa Eduardo bera, ezta? Musika joten eben, esan dugu, ezta? Organista, piano jole, txistulari baita. Konposatzen eben baita? Bai, gainera garai horretan, Begoñako organista zan garai horretan, konposatu zituen bere obrarik gehixenak. Eta txistulari moduan be, lorpen makala ezebenin 1927 inguruan sortu zelako Euskal Herriko txistulari zen elkartia, eta hor, lehendakari. Bai, lehenengo lehendakarixa bera izen zen. Arraten izan olako egun bat edo, hantxe elkartu ziren eta hantxe aukeratu dugu. Asko mobiu zen, bere bizitzako lehenengo urtietan Eduardo Gorosarri hemen Euskal Herri zan inguruan, esan dugu Eskoriatza, Sopuerta, Ondarru, Gasteiz, Salamankara befan zan, Bilbora baita. Espainiako gerri aldu zanean, 1926ko gerri aldu zanean be, orduan be mobiu biharra ukieben, urrin hau eta beste motibo batzungatik, ezta?
Bai, honek, Gorosarrik, gainera, hartu zituen 4.000 haur, Euskal Herriko 4.000 ume, eta bana izeneko itsasontzi baten sartu eta eruen zituen Inglaterrara. Inglaterran danak ez ziren geratu, sakabanatu egin ziren. Orduen Gorosarrik ez zauen ahaztu Euskal Herriko kulturarekiko zauken maitasun hori, eta han sortu zituen eskolak eta argazkixetan ikusi daike dantzarixak, txistua jotzen eta jendia bere inguruan dantzan, hori sustatzailea izan zen erbestia. Hori da, etxetik kanpora bere sustraiak hor mantentzen hemen, ezta? Hori da. Inglaterratik Belgikara joan zen, eta han euki benolako gaizki ulertu mate, ezta? Bertako autoridadiekin. Bai, Belgika garaiaretan okupautako lurralde bat zen, eta Gestapoak atxilotu euen espia zalakoan. Eta orduan, akusazio horretatik libratzeko, berak irakurri behar izan zituen, edo errezitau behar izan zituen testu batzuk latinez, demostratzeko benetan bera eliz gizona zala eta ez espia bat, ez? Hortik librau zan, eta etorri zan, berriz Euskal Herrira bueltan, baina ez zan, berak itxien Euskal Herrixa, oberego gaztarako Euskal Herrixa, ezta? Ez, gainera, hortik urten zan egisa da, baina beraia gaixorik etorri zan. Ez dakite han bizitakoagatik edo, jauki euen bularreko anginaren bat edo, eta ja ikututa etorri zan. Ona etorri zan, da bera bueltau zan Begoñara. Begoñara, oposaketarik zan egon tartian, eta ondion plazak beria izaten jarraiketa euen, orduan bera joan zen plaza berreskuratzera, baina euen Lauzirika Monsignorra edo, eta horrek ez utzen utzi plazia hartzen. Egisa da, esaten daue, Gorosarri pertsona oso sentibera zala, eta ez zauela bape ondo pasau ez horrekin, eta etorri zen eskoitzara, erretirau zen eskoitzara. Eskoitzara erretirau zen, baina hemendipe urte batzuk kanpoan zituen, ez da ona bueltauta gero be. Nafarro aldian eta Madrilen eta egin dizan. Bai, eskoitzan be, ez omen guen topa aurreko giro berotasun hori, eta fanzan leitzara, leitzan bizizan bere lobaren bat, eta arekin bizitzera fanzan. Gero Madrilen begon zan beste familia artekoren baten etxian edo, eta gero hiltzera Eskoriatzara bueltau zen. Eta 1957, ezta? Orduan hil zen, esan behar da baina, bere arrastua itxi dagoela, ezta? Bai musikagintzan, lehen ez dugu aipatu, baina adibidez hor dau Idiarena izeneko doinua, seguro gure ikusentzulek entzunez gero identifikau dauina, berak musikatua da behintzat, ezta? Bai, eta gainera daz obra pila bat oso ezagunak dienak eta beriak dienak naizta ez ezagutu, ez? Hemen Eskoriatzan be, Jaixetan, San Pedrotan, udalekoak egiten da bien paseotxo horretan Elizaraino eta jotzen da nabe. Elizbira, ez da? Gaizaleke, bai, eta hori berak konposatutakoa da. Beraz bai, bere marki gartzen da, gainera bere garaixan oin ja desagertuta da, baina Eskoriatzako abez batzak be Eduardo Gorosarri izena daukan, ez da? Hori da. Ikusten dugu, askotan historiak pixat estaliken dituen, edo historian galtzen dian pertsonaia horreipe, geure artean be badauzela, Eduardo Gorosarri horren adibidea, saioa gaur, zeuri esker, hobeto ezagutu dugun pertsonia. Saioa, hurrengo baten betorriko gara, Eskoriatzako kontu gehiago. Gurasoenean. Eskerrik asko.